gaurko gonbidatua, gainera ikusten dut eta aurpegi ezaguna ditugula gaurkoan. Lehenik eta behin, eskerrik asko, Euskal Citira animatzeagatik, eta ondo iruditzen bazaizue aurkezpenekin hasiko gara. Osongi. Bai nik, bai zuen solaskideak, eta baita etxekoek ere zuek ezagutzeko. Zurekin hasiko naiz? Kontatu jazu, non dizatu zen? Mikel Taberna irazoki naiz, eta sortzez naiz Alkaiagakoa, hori da, auzo bat Lesakakoa dena, baina bera ondoan dagoena. Eta aspaldi etorri nintzen Iruñera, lehenbiziko ikastera, eta gero lan egitera, eta hemen gelditu nintzen. Orduan, izatez, esan dezakegu Lesakarra, Berarra, edo Iruindarra. Hori da, edo Irurak. Denetik badut pixka bat. Baina, nik uste dut, ez naizela, denbora gehiago daramat Iruñean, herrian baino, baina nik uste dut ez naizela sekula joan herritik, erabat. Nire burua beti gelditu dela ainguratua edo herrian, eta bai, sentimentua lur hartan dut errotuago. Eta lanbidez? Bai, lanbidez, aritu nintzen 10 urtez edo irakasle, euskara irakasle, helduentzako euskara irakasle. Eta gero itzultzaile aritu naiz, 27 urtez, okerrazpa naiz. Euskara itzultzaile? Euskaratik gaztelera eta gazteleratik euskarera. Eta iaz erretirua hartu nuen edo eman zidaten. Bialin ninduten. Bizitzako beste etapa bat hasi berria duzu orduan orain. Halaxe da. Oso ongi. Eta hori idaztea dut afizio, eta horretan aritzen nintzen lehenago, eta orain ere aritzen naiz denbora gehiagorekin. Oso ongi, Mikel. Zure solaskidea ezagutuko dugu orain, nor zaituguzu, non dizatoz? Ni Xabier Artiaga naiz, Txarri Arranatzekoa. Eta, nondik natorren, handik nator, Etxarritik, baina ibili naiz beti mugimenduan, Madrilen bizi izan naiz, Iruñan, Bartzelonan ere. Beti ere zure lanbidearekin lotuta? Hori da, bai. Aktorea naiz, abesten ere ibiltzen naiz, eta dantza pixka bat ere egiten dut. Ara, denetik pixka bat orduan, Bai, mutil kompletoa. Baina, principalki aktorea. Principalki esaten da ez? Nagusiki edo, bai. Nagusiki edo, bereziki edo. Nagusiki. Galdetuko dizut, ongi esaten dut, gaizki esaten dut. Galdetzia libre. Ikusten dut ja solasaldia hasi duzuela, eta gu irrikitan gaude, bai antzerki gintzaz, bai euskal literaturaz, entzuteko, eta beraz izkutatuko naiz, baina adi egongo naiz zertaz ari zareten, eta gero itzuliko naiz zer modu zoazten ikustera, bale? Oso ongi. Primeran orduan, bai? Venga, gero arte. Pinari gabe. Nahiago dut pinari gabe. Nire izena Xabier Artieda eta Etxarriarra. Etxarriarra naz, Sakanan. 30. Aktorea. Euskaldun zaharra. Lagunekin, etxean, familiarekin, kaleko jendearekin, herriko jendearekin, eta Xaloa telebistan. Alden jende guztiarekin. Gehiago zukaz. Etxarriko euskera hitz egin dezaket, eta gero batua. Besteak izango ziren pixkate imitazio antzera, baina ez ziren oso fidelak izango. Bai. Mikel, nondik zatoz bazu? Ni Alkaiagatik heldu naiz, baina Alkaiaga erratien badizut, ez duzu ulertuko, Alkaiaga da auzo bat, Lesakako auzo bat, baina bera ondoan dagoena, beraz, bertako entzat, beratarra naizela uste du jende gehienak, nire bizia beran izan delako. Han ez nahi zegoen inoiz? Ez da inoiz zegoen, ez dituzu ezagutzen bortziriak. Ez dituzu ezagutzen. Ez dakit. Zu Etxarrin egon da zara edo ez? Ni Etxarrin egona naiz, behin baino gehiagotan. Zu Etxarriarra zara beraz. Bai, bai. Bertako herrikoa. Horzakit, baserririk badago Etxarrien tarla ez dago, ez? Baserriak badaude... Baina gutxi, ez? Bai, ez daude asko ere. Eske ni hortan ez dizut asko esango, ze urteak daramatzat kanpoan, orduan
nahiko despistatuta nabil gauza askorekin nabaritzen dut, ez? Ez, baina nik beti ikusi dut hori sakanako herriak eta direla herriguneak eta baserriak, baratzak... solte gutxi daudela. Badaude, badaude. Gure aldean, gure elurrean... Animaliekin lan egiten dutenak, oraindik ere badaude. Gure herrietan adibidez, Bortzirietan eta Errekan eta Baztanaldian, beran adibidez, garai batian populazioaren erdia edo bizi zen herrigunean eta bertze erdia edo baserrietan sakabanatuak, ez, eta horrela, diferentea da. Eta orain jarritzen dute... Orain aldatu da, handitu da herrigunea eta gutxitu da nolabait baserri mundua lanbide edo industria edo diru iturri bezala gainbehera joan da, desagertu da ja erabat. Erabat? Erabatekoa? Ja erabat, agiziende gutxi bizi da baserritik gaur egun. Ni igual hanka sartzen dute, baina uste dute txarrin badaudela oraindik bizi direnak baserritik edo animalietatik edo bai. Beran gutxi fabrika asko daude, bai? Bai, gehien bat industriak edo merkataritzak eta bar. Bai, hori asko igo da. Eta zu euskalduna etxetik antzara, etxetik hasi duzu euskara. Bai, hori da, euskaldun zarra naiz. Hori etxarrikoa, azkenean etxarriko euskalkia eta hori dena. Gurasok euskaldunak. Gurasok euskaldunak. Bai, hori da, bai. Nire ama euskaldun berria, nire eta euskaldun zarra, baina amak euskara ja oso ongitze egiten du. Eta bizitza guztia euskaraz. Hori bai nabaritu dudalaz, egon naiz urte asko kanpoan erderaz hitz egiten. Madrilen eta hori erderaz hitz egin behar nuen. Eta niretzako pixka traumatikoa izan zen, bapatean etxarrira bueltatzen nintzen, eta euskara trabatu egiten zitzaidan bapatean. Ostras, baina bertigo ematen zidan, ez? Ze pensatuko du jendeak direngandik? Bai, badakizu zer erraten duten hizkuntzak, eta kasunetan euskararena, atxagak uste dut konparazio bat paratzen zuela, hizkuntzak direla justu xaboia denaren kontrakoak. Hau da, xaboia erabiliz gastatu egiten da, eta hizkuntzak berriz erabiliz berretu edo areagotu egiten dira, ez? Polita da, metafora. Bai. Oso polita. Bai. Eta hori nik uste erabilia egin berdela. Hori da, praktikatu azkenean. Nik ere etxetik ikasi nuen, etxean euskaldunak ginen, aitatama euskaldunak, ziren erabat euskaldunak, biak bertakoak, eta inguru ere euskalduna nuen. Baina nire belaunaldiaren historia, euskarari dagokionez, bitxi xamarra da. Hori ni jaio nintzen 1957an, 50ko hamarkadaren bukaeran, eta orduan garai hartan euskararen ospean nahi baduzu gizartean oso apala zen. Eta eskola erdaraz ikasi genuen denok, komunikabideak denak erdaraz ziren, eta nolabait mundua erdaraz zen. Etxetik kanpoko mundua erdaraz zen, ez? Eta horretara jotzen genuen kontzientziarik gabe euskara ahaztera eta erdara ikastera jotzen genuen. Gero etorri zen hori irauli zen, 70ko hamarkadaren bukaeran, eta kontzientzia sartu zen, txertatu zen, eta horrekin batera baita ere eskolak eta komunikabideak eta bar. Baina zuk ez ezagutu, agize era desberdina bizi izan dugu. Bietara. Mikel Taberna Irazoki. Lesakarra naiz, nire etxea lur horretan dagoelako, Lesakako lur horretan, baina Alkaiagakoa naiz, bera ondoan dagoen auzo lesakar batekoa. Eta kanpotik ikusiko lukeen batek erraren luke beratarra naizela. Beraz, biak egia dira. Lesakarra naiz eta beratarra ere bai, Alkaigarra naiz. 71 urte. Orain erretiratua nago, eta aritu naiz 10 urtez irakasle, euskara irakasle, eta gero 27 urtez itzultzaile aritu naiz, euskara gaztelaniara, euskaratik gaztelaniara edo alderantziz. Euskaldun zarra. Aldudan guztiekin, etxean euskaraz egiten dugu, bikotekidearekin eta seme alabekin,
eta kanpoan ere ezagutzen ditudan euskaldun guztiekin egiten saiatzen naiz eta egiten dut. Hitz egin nahiko nuke Iruñean hitz egin nuke toki publikoetan, dendan, administrazioan edo toki publikoetan hitz egin nahi nuke dakiten guztiekin. Zain batzutan gertatzen da, ez dakizu, parean duzuna euskalduna den ezten, eta beste batzutan gertatzen da, parean dagoenak, nahiz eta jakin euskalduna dela, batzutan beldurra izaten da gezurra badirudi ere, Iruñean oraindik ere, jende aurrean hitz egiteko euskaraz. Bai, hori esplikatuko nuke polikiago, baina badakit zertaz ari naizen. Gehien bat zuka egiten dut, baina batzuekin nika egiten dut. Lagun batzuekin nika egiten dut, gehien bat mutilekin, neskaren batekin ere egiten dut ika. Normalean batuan edo batutik hurbil dagoen zerbaitetan hitz egiten dut. Oinarria herriko euskara dut, eta herrian nagoenean gehien bat herriko euskaran aritzen naiz, eta Iruñean nagoenean gehien bat batuan aritzen naiz, betire ukitu horrekin. Bai, Beran eta Lesakan gaur egun posible da euskara hutsean bizitzea. Eske, lehenengo garaia eta oraingo garaia zu nola ikusten duzu? Desberdinak ikusten dituzu gehien bat gazterian edo jende gaztean nola dabil horrekin? Hori oso diferentea, izugarri diferentea da. Erran bezala, nire gazte denboran, berako karriketan, erdara segueski gehiago aditzen zen. Lehen aipatu duguna, baserri mundua erabat euskalduna zen, baina kontua zen baserritarrek ez zekitela erdaraz. Haunitzek ez zekitela, edo gaizki zekiten beraz egiten zuten. Gaur egun bateon bat egongo da oraindik, ez? Baina gutxi. Eta gaur egun berriz karrikak, eta baziren karrikan bazin jendia euskaraz egiten ez zekiena. Eta giro erdalduna zen erabat. Gaur egun, nik uste karrikakoek ere eskola dela medio eta bar, mundu guztiak badaki euskaraz, kontua da baserritarrek ere ikasi dela erdara. Orduan, elebidunak gara dira baserritarrak eta elebidunak dira kaletarrak, eta orduan dago, ze hautatzen den erabiltzeko. Hori. Ze printzipioz, elebiduna izatea ez da txarra. Ez. Oso ongi dago. Gauza da, ez dakit. Nik nabaritzen dut batzutan, elebiduna dena, igual beldurragatik edo zerbaitengatik igual ez duela euskeraz hitz egin nahi edo hori batzutan ikusten dut ere bai. Behar bada, hobeki hitz egiten, uste duelako hobeki egiten duela erdaraz, euskaraz baino, hor dago beldurra horregatik diozu? Nabaritzen dut beldurra batzutan, jendeak daukala beldurra, ez, baina ni euskara oso gutxi hitz egiten dut, oso gaizki, no seke. Baina ez da zer gertatzen, hitz egin lasai. Ez gainera hitz eginez ikasten da, edo hitz eginez lehen erran duguna, ez? Hitz eginez trebatzen gara. Jaboiarena, ni hori jaboiarena hartuko du niretzako. Bueno, jaboi bat zara. Ni seguro gaizki esango dut. Jaboi bat duzu. Horrengatik, ja gaizki hasi naiz. Baina justu alderantziz hori, erabili egin behar da areagotzeko. Hori da. Berba, aparra ateratzeko nahi bozu, baina kasu honetan aparra... Ez, baina metafora polita da. Bai. Metafora polita. Bai, ez, jendeak, elebiduna garenak nik uste hautatu egin behar dugula eta konsientea baldin bagara, eta nahi baldin badugu, euskarak nolabait, hizkuntzen itxaso marrazoz bete honetan aurrera ateratzea. Aukeran dago gakoa, ez? Hautatu beharko genuke alde egitea. Baina gero ere baita nik uste gertatzen da, eta hori irakurri dut berriki egun hauetan, jende honitzek ere, ni euskalduna naiz, baina erdaz hitz egiten dut. Euskalduna naiz eta badakit, baina erosotasun bat badago baita ere. Erdaz egiten dut, erosago zait zergatik, erdaraz konsumitzen dudalako filman zagun. Irakurtzen dudana, entzuten dudana, eta nola euskaraz badakidan, ez dut esfortzurik egiten, daukadana osatzeko, edertzeko, baliabide gehiago zornitzeko, ez du aleginik egiten. Eta
akomodatu bezala egiten gara, erosotasunean erotzen gara. Eta hori, gero hori, izugarri maite dugu, baina igual gero ez dugu erabiltzen, ez? Kanta ospetxoena, ez? Maitan azazu gutxiago, eta ez dakit, eta erabil nazazu gehiago, ez? Bai, ez? Maitan azazu gutxiago, baina erabil nazazu gehiago, ez? Bai, erderaz badago bat, quiereme mucho, quiereme mejor. Bai, baitare, itekena da, quiereme mejor, ez? Eta lanbidea aktorea, jode, bueno. Bai. Ostian, nola bururatu zaizu? Nola bururatu zaizu, bai. Bitxia da, ez? Fin, arraini dut. Nola bukatu duzu hor, ez? Ez, bai. Bai, zenbat urten euskan, ez? Batxillergoa bukatu nuen, eta bigarren batxillergoa egin nuenean, batera, antzerki talde batean sartu nintzen, amateurra, Mikel Mikeo zegoen irakasle bezala, taldean, eta han hasi nintzen probatzen. Karo, eta ni hau etorri zen amari galdetu niolako, ama, ezagutu nahi dut jende berria, pixka bat nire ikuspegiak zabaldu, eta sartu nintzen talde honetan, eta Mikelekin hitz egiten, Mikel Mikeo irakaslearekin hitz egiten egun batean, esan nio, eta zu nola bukatu duzu hemen, ez? Galdera berdina ginean. Eta esan zidan, hemen, Nafarroko Antzerki Eskolan ikasi nuen, badago formakuntza bat, eta aktore bezala osatu nintzen. Eta nik nian begiak zabaldu nintzen, eta baina hau, profesional bezala ikasi daiteke, karrera bat bezala. Eta esan nuen, bueno, pues posibilitate bat da. Demagun noiz, batzutan mendia, eta beste batzutan hondartza. Alferra sentitzen benaiz, hondartza hobe. Denetatik, baina nik uste dut gehien hurbiltzen eizen estilora izango zela roka. Jo nuen, orain dela asko. Antzerkia ikasi baino lehenago hasi nintzen saxofoia jotzen, eta jo nituen 5 urte. Baina, azkenean ez nintzen aurrerago joan horrekin. Ez dut irakurtzen asko, gustatzen zait, baina kostatzen zait liburu batekin hastea. Azken liburua. Ez dut gogoratzen izenburua, antzerkiari buruz zen, baina ez dut gogoratzen izenburua. Horrentxe bertan. Ikusi dudan azken filma, ez dut gogoratzen ere. Atzo ikusi nuen, baina ez dut gogoratzen izenburua. No se quede un muñeco de nieve, baina ez dut gogoratzen. Saskibaloia jolasten dut. Aldudanean. Bai, gustatzen zait bidaiatzea. Azken bidaia izan zen Italiara. Orduan, batxillergoa bukatu, selektibitatea egin, eta edo imagen y sonido, edo hau, antzerkia. Orduan, antzerkira joan nintzen. Baina, niri agitz zaila iruditzen zait, ez? Antzerkia egitea, erran dut, agertzea, biluzik, ez? Biluzik jendearen antzinen, eta... Baina hori horrela da, eta denok daukagu hori, interpretatzea izugarri zaila iruditzen zait, ez? Hori, zertara oso lotxagabea eta erraz ateratzen zaizu, edo... Lotxagabea egin nahiz urteekin, igual. Hasieran ez zaizun gogorra gertatu? Oso lotxatia naiz ni, bai. Osea, onartzen dut lotxatia naizela, ez nabariarren, naiz, azkenean antzerkiak erakusten dizkizu errekurtsoak egoteko, izateko, eta mezu bat transmititzeko, ez? Baina bai, lotxa hor egongo da beti, lotxatia bazara hor egongo da lotxa beti, ez? Eta galdera zein zen, barkatu, galdu nahi zen? A ber, gogorra gertatu zitzaizun. Bai, hasieran jende aurrean edo. Blokeo asko neuzkan. Eszenatokira igo eta hasieran dena buruan zegoen, ez? Asko epaitzen nintzen. Baina hori gizakiarekin dago, ez? Gizakia beti epaitu da, epaiketa hor beti dago buruan, beti epaitzen gara.
Eta pues, ni asko epaitzen nintzen, hasiera batean, baina gogo asko neuzkan eta beti izan naiz pixkat zerbait nahi badut, pues banoa, ez? Eta kasu honetan pues, ikusi nuen asko gustatzen zitzaidala eta asko saiatu nintzen aurrera joaten nire helmuga da limitez, helmugak. Bai, ez zure mugak, behar da. Nire mugak pasatzen, gainditzen, hori da. Eta beti aipatzen da, lanbide zaila dela, ez? Lanbide bezala, erran. Bai, jateko. Jateko, eta beti aipatzen da, hori topiko bada, ez dakit egia den, horrek ez zaitu pensarazten, ez pensarazten edo ez? Bai, asko. Krisiak beti daude hor, ni beti izan dut, beti daude hor momentuak, krisi momentuak, ez dut zura, jo, ez zergatik sartu nahi hemen. Baina gero hurrengo hilabetean hasten zara lanean, ez zara gelditzen, ez dena tokira igo, eta ez dut zura, honengatik. Orain ari zara lanean batean? Orain bai, orain nahiko lanpetuta gainera eta pozik, bai. Udatik ona nahiko lanpetuta, osea, que ondo. Antzerkian edo? Antzerkian, abesten, bai. Egon naiz... Abeste sartzen duztu baita ere lanbidean baita ere? Lanbidean sartzen dut, bai antzerkian eta gero bai abesten. Bakarka? Talde batean. Talde batean. Osea, musika talde batean ere bai. Baina azkenean biak konpensatzen dira, biak egiten dute balantza hor, musika aldetik antzerkia sartu daiteke eta antzerkia aldetik musika ere oso ongiago. Ahotsa eta azkenean ahotsa antzerkian asko erabiltzen da eta alderantziz ez, eszenatokian abesten zaudenean ekspresibitatea ere ongi dago erabiltzea. Bida ematen didazu, Bai? Bai, niri gustatuko litzaidake hori. Baina inoiz ez da berandu, Ahotsa kontrolatzea eta kantatzea. Bai, inoiz ez da berandu. Izugarri gustatuko litzaidak, ongi kantatzea eta jende aurrean kantatzea eta izugarri gustatuko litzaidak. Baina zu bertsoak egin dituzu, abestu duzu bertsotan ibiltzara. Zerbait baina desberdina da bai. Eta enuke aditu nahiko orain nola kantatzen nuen, baina bai. Bai, garai batean bertsolaritzaren munduan sartu nintzen. Liluratu ninuten bertsolariak. Iruditzen zen gauza bat izugarria. Bai, irakurri nituelako gauza batzuk eta baita bertatik ikusi nituelako. Eta, bueno, bertso eskola bat sortu zen Iruñan eta han sartu nintzen eta egia errateko ez genuen kompetentzia handirik. Eta orduan... Zineten los reyes. Bai. Eta horixe, Nafarroan kantatu nuen laupabos urtez. Baina nik uste dut, hori bertsolaritzan orduan ez genion garrantzirik ematen, ez genuen bat ere lantzen gu ongi kantatzea. Nahiko lan genuen bersoa osatzearekin. Baina ez, eta nik uste dut, bertsolarien parte bat badutela, antzestetik badutela. Komunikatu behar du gorputzarekin ere bai bertsolariak eta batzuk ongi egiten dakite, baina guk ez genekien. Guk bersoa txarra baldin bazen, berehala nabaritzen zen eta ikusleak ohartzen zen. Baina bertsolari ona denak nik uste dut hori lortzen duela hori nolabait ezkutatzen. Biak. Hondartzan hola etzanta egote oso zalea ez naiz, etzanta. Baina paseatzea eta ibiltzea eta gustuko dut. Eta mendia ere bai naiz, alfer xamarra ere ba naiz. Eta naiz izugarria ibiltari izugarria, baina gustatzen zait mendia joatea. Egia erran behar badizut, gehien bat musika hautatzen dut, gehienetan hitzari begira. Musika baino gehiago hitzari erreparatzen diot eta orduan hitzen bidez zerbait adierazten didatenak eta euskaraz haunitz, nire garaiko kantautoreak eta gaur egungo batzuk ere bai, Ordorika bat edo. Eta aparte, edo katalanak, gaur egun Jak edo Koen, baina beti ere gustatzen zait hitzei erreparatzea. Bai, ez dut oso aukera zabala nire CD-en artean eta entzuten da musikaen artean, baina gisa horretako gauza. Ez, segula ez dut jo.
ahotsa erabiltzen dut zerbait kantatzeko. Bai, beti ari naiz irakurtzen, zerbait irakurtzen egia da. Eta bai, zait irakurtzen. Irakurri dudana azkena, uda honetan irakurri nuen liburu zahar bat, euskarazko liburu zahar bat, Konemara gure bihotzetan, Julen Gabiriarena. Eta horrein irakurtzen ari naiz, berze liburu eta euskaraz, baina itzulpena da, Mari Mutil handi baten bulu esa, Fermintxo Zabaltzak euskaratua, eta horretan nago. Azken filma, kasualitatez, enaiz egia errateko zinera askotan joaten, osatuko litzaidak maizago joatea. Baina, asteburu honetan, aspaldiko partez, alokatu ditugu pelikula pare bat eta ikusi ditugu etxean. Eta bat zen, ez dakit ongi erranen edan, Ryan's Daughter izan daiteke, Ryanen alaba. Eta pelikula zarra, eta berzia The Quiet Man edo Gizon Lasaia. Bilak ikusi ditut asteburu honetan. Gaur egunez, yoga pixko bat egiten dut, baina garai batean aritu nintzen gazte denboran futbola maite nuen, eta aritu nintzen zerbait futbolian, gero frontoian ere palaz aritu izan naiz. Ez naiz segula, figura bat izan ez batean eta ez bertzien, baina gustora, eta gaur egun hori yoga pixko bat. Kirola baldin bada, yoga egitea. Naiz oso bidaia zalea, baina, gustatzen ez zait, baina behar bada pereza ematen dit, baina oso zalea ez naiz. Azken bidaiak, kasualitatez ere aurten izan gara Irlandan pasatu ditugu, indugu bolada luze xamar bat, 25 egun. Eta kantatzeari ez genio garrantzirik ematen. Eta gerora, izan da jende bat bersolaritzan hauniz ibili dena, eta hori ere landu dute. Kantaera, egotea... Melodia, ez? Melodia, eta, bueno, melodia. Ez melodia klase da den, baina ongi kantatzea ahotsari ere garrantzia. Ahotsari proiektatzea, proiektzioa eta hori dena. Eta gero, aurkezle lanetan aritu nahiz denbora batian, baina ez zen gauza bokazional bat, nik uste dut, bai, uste dut lortuko nukela. Bai. Ez behar bada doai izugarri egitu beharko. Ziur baiet. Baina pausoka, seguro. Falta nuen, behar bada, falta izan nuen, dena zen intuitiboa eta inork ez zian arren, hau egin beharko zenuke hori. Eta aurkezle ibili nintzen eta hori, profesori, adibidez, Euskal Herriko txapelketan ere zatitxoren bat aurkeztu zait, eta jende pila baten antzinen, eta bueno, horixe, lurrak irentsina zala lehen galdetu digutena, eta zer egiten ari naiz ni hemen. Bai, bai, pentsamendu hori askotan eukitzen da estenatoki batean, beti dago pentsamendu hori ez, zer ari naiz hemen, lagun batek esaten zidan, antzesten ongi, ensaiatzen ongi, eta bapatean etortzen da antzesteko eguna, eta esaten, baina nola bukatu dondik hemen, zari naiz nien. Antzesteko egunean bertan, ez? Nola den burua, ez? Eta betiko galdera topiko baita ere, antzerkia, telebista, zinea, telebista ere egin duzu zerbait, ez? Egin duzu, ez? Bai, egin dut, bai. Zinea ez dut egin. Zinea ez. Ibili nintzen Goenkalen, gero iragarkiak egin ditut, gero ere... Segurazki ikusi zaitut, baina naiz orain horreitzen. Egon nintzen urte bat bakarrik. Goenkalen? Bai. Urte bat, 18. denboraldian antzerki eskolatik atera, eta han bukatu nuen, eta izan zen hori un shock, ez? Kamara, dena, makillaje, venga, grabatzen! Eta zer moduz? Ongi, asko ikasi nuen, asko disfrutatu nuen, eta oso arraro egiten zitzaidan telebistan ikustea, era niretzako zen, ze ari naiz hor, orain dela hilabete bat nengoen antzerki eskola batean ikasten, eta orain hemen nago, baina zer da gertatzen ez. Harrapatu zidan denak pixka bat derrepente, baina bueno, beste eskola bat bezala, o beste ikastola bat bezala antzerkia ikasteko. Gainera, bazegoen tipo bat euskara zuzentzen zuena, oso tipo interesgarria ere bai, oso azkarra eta beti zuzentzen zigun euskara. Bai, oso interesgarria. Ni, bueno, idazteko afizioa duela eta
hain dela gutxi, hain dela urte pare bat, proposatu zidaten herri antzerki bat idaztea edo idazten parte hartzea. Eta ez nuen sekula egin, eta herrian zenez, animatu nintzen ez. Eta hori, parte hartu nuen... Idatzi bakarrik? Idatzi, gidoi gintzan. Zuzendu hori ez? Nola zuzendu? Zuzendu... Bai, montajea zuzendu, bai. Ez, zuzendaria beste bat, nintzen morroia, nola bai, morroia. Bai. Egilea? Egilea testuena, baina egia da, hor ikasi nuen eta hartu nintzen, ikaragarriak zareten aktoreak eta zuzendariak, magoak dira, testu bat paperean dago, baina testu hori interpreta daiteke 1000 modutan, eta hor dago, kakoa, hor dago diferentzia. Nik estenak edo idazten dituen eta imaginatzen nuen. Zure buruan badaukazu modu bat. Baina gero ikusten nuen posibilitate askoz ere hobeki eta ederrago eta gelditzen zela, bai. Bueno, hori ez dakiguz, ez du buruan daukazuna ez dugu ikusi. Estenatokian. Dudarik gabe, ez kontua da, nik ez nekien nola egin, testu hori nola plazaratu, nola bihurtu, nola eman bizia testu hori. Eta buruan zegoen, baina gero persona azkenean errekurtsoak dira. Zuzendariak eukiko zituen errekurtsoak zuzentzeko eta zuk historia egiteko. Baina harritu eta ikusi hori da, ni horretik, unek idatzi du testua, baina zuzendariak eta aktorek eman diote haizea eta eman diote gorputza eta ez du zer ikusirik. Honek idatzi duena gero jendeak ikusten duenarekin, hala iruditu zaida. Entzun dudan txiste edo esaldirik hoberena. Nire herrian esaten da esaldi bat, eta niri grazia asko ematen dit, dela, ¿qué le vas a hacer? Tiene ese puto fallo. Eta orduan espresio hori, tiene ese puto fallo, grazia asko egiten dit. Asko, egora asko. Orain horrela gogoratzen, ziurrenik izango zen egoera batean horrela denak bilduta gaudela eta nik esan dudanean zerbait totalmente fuera de lugar, lekuz kanpo utzi nagoena. Nire herriari ze falta zaion. Uste dut nire herria orain dabilena momentu batean, jende gaztea asko ari dela ateratzen kanpora, eta herriari da galtzen pixka bat lehen aintziran zeukan punts hori. Eta hori berreskuratzea ongi egongo litzateke. Mendira joan, basora, eta osteguna balin bada pintxopotera joan. Zein beste herri maite dudan bizitzeko. Etxarrin oso gustora nago. Familia. Janariarekin, noski. Bestela. Noizbait zerbait lapurtu dut. Musika aldetik jende pila bat, zine aldetik ere bai. Baina, mentzionatuko dut Txoriburu, lagun bat. Antzerkilarian ibiltzen dena, autosuficientea, un crack. Eskertzen dizut, baloratzea... Bai. Eta batzutan ere, aste honetan ere entzun nion, ez dakit zuzendari bati uste dut, bai, erraien zuen, Koldo Aldondozek, erraien zuen. Jode, batzutan aktoreak ere, ulertzen dute papera edo, eta ez dute hitzez hitz esaten idatzia dagoena, baizik eta igual haiek ateratzen dute, haiek esaten luketena. Bai, papera ulertuta. Demaguntze zuzendari, demaguntze montaje klase. Baina berak esaten zuen, nik gertatu zait, antzerkien gertatu zitzaidan, eta konsolatu nintzen. Ikusi nuen, bat egiten nuen berak erraien zuenarekin.
igual, 2 urte pasatu ditut hitz batzuk idazten, eta iruditu zait, primeran zeudela, eta gero etorri da aktorea, aldatu du zerbait, eta ikusten dut asko zero hobeki da horrela. Eta jode, pues... Oso zaila da idazten zaudenean, imaginatu zuzabiltzala pertsona bat haserre dago situazio batean, baina zu hor zaude idazten eserita, orduan karo hitza jarri behar dizkiozu. Baina zu emozioa hemen daukazu, gordeta, recuerdotan, oroitzapenetan daukazu emozioa, orduan karo, aktorea hor jartzen denean ez, eta emozioa organikoa denean, hitzak batzutan ateratzen dira organikoki ere, orduan batzutan hori gertatzen da. Benik, kasu honetan menpen, hor antzerkian, ikusten nuen, baziren aktore batzuk oso sintxoak ziren, eta nire hitzak hitzez hitz esaten zituzten, baina beste batzuk errebeldeagoa ziren, edo ez ziren konturatzen, eta antzeko hitzak erraten zituzten, baina aldatu egiten zituzten, eta egia erran, aitortu behar nuen, hobeki geltzen zirela. Hobeki, eta, ona da, ekilibrioa izatea bitan, Ez nien zuzentzen. Gainera hori hitzek ez zuten alako garrantzia zen gehiago ze transmititu nahi zen, ez? Eta zen, antzerki, memoria historikoari buruzko antzerki bat, eta esperientzia polita, interesgarria. Zen mundua, antzerkiena. Ni joan zan urtean idatzi nuen antzeslan bat, eta zuzendu nuen antzerki eskolan ere bai. Lehenengo aldiz idatzi nuela eta produkzioa eraman nuela zuzendu eta montajea egin eta dena. Eta oso polita iruditu zitzaidan kanpotik ere egotea, ez? Idatzi eta gero ikustea zuk idatzi duzuna. Karo, ni ere montajean egon nintzen zuzentzen eta hori. Orduan, idatzi nuen eta buruan neukana eszenatokira eraman nuen. Baina prozesu oso polita izan zen, bai. Ez nekin idazten zenuela? Ez dut idazten. Osea, ez naiz, orain hasi naiz, gehiago, bildurra galdu diot pixkat, sistema antzeko bat daukat buruan, baina antzerki idazten dut. Bueno. Eta hasi naiz. Ikusi nuen, hori, posible izan nuela hori aurrera eramatea, eta esan dut, idatziko dut, zergatik ez. Eta ze proiektu duzu? Oraintxe bertan? Bauzu... Oraintxe bertan idatzi nuen bat orain dela gutxi, bidali nuen, eta ez zen lehiaketa bat, ez dut irabazi. Orduan hor dago. Baina hor dago eta orain igual beste bat hasiko dut. Ez baina bauzu ez idaztea bakarrik, bauzu proiektuaren bat orain edo idaztea, edo zuzentzea, edo... Orain proiektuak orain. Bai, orain aktore bezala nago gehiago. Nabil de Diferentzia konpainiarekin ari gara prestatzen aurrentzako euskeraz eta erderaz, Niko Vampiro Txikia, da produkzio bat. 6an, larun bata, 6 eta 7an egingo dugu estenaldia. Iruñan? Bai, Bilaman. Bilaman, bai, kulturetxean. Gero Nabil ere antzerki eskolarekin ingelesez antzerki egiten aurrentzako. Orain, gehien bat aurrentzako ari naiz egiten. Eta ingelesez aurrentzako, eta gero ere bai Nabil beste lagun batzuekin, nola da, ikusten badiate, bere konpainaren izen ez nizela gogoratzen, hilko didate. Zaila da hori erratea, baina berriki gustatu zitzaidan Zaldieroak berrian idatzi zuen bineta bat, Frankotan, Zaldieroa edo Zaldiero orain. Frankotan gustatzen zaizkit egiten dituen gauzak, baina bazen bat Hondarribiko alardeari buruz, eta ikusten zen hor plastiko beltzen atzean zeudenak, ez zutela errebindikatzen betiko alardea, baizik eta betiko apaiza. Eta oso ongi asmatu duena, badakizue, Hondarribian ziztoia izan den, alardearekin eta herriko apaizarekin. Bai, ez dakit orain, nahiz horitzen baina, seguru, Frankotan. Herriari, bera hartzen baldin maut, erran bezala nire herria hartzen baldin maut, nahiz eta Iruñean bizi naizen. Beran bizitasun zerbait gehiago behar luke herria triste xamar gelditzen da, kalea eta jendearen arteko harremanak eta
hotz xamarra dela iruditzen zait niri, bertakoak ez zait iruditzen, baina Iruñetik joaten nahi zenean iruditzen zait bai bizitasun pixka bat falta duela. Herria, garriketan barne biliko nintzateke eta bidaso bazterra ibiliko nuke dudarik gabe eta pixka bat gero mendialdera joko nuke, ez dakit, edo Larunera edo Labiak alderan, inguruan ditugun mendietara. Ez dut sekula pentsatu horretan, baina ez dut. Ezin dut erran, dudarik gabe gustora biziko nintzateke onartuko nindukeen edozein herri, ez? Alegia, jendiak onartuko nindukeen edozein herri gustora hartuko nuke. Ez zait inporta hainbertze espazioa behizik, eta jendea inportat zait. Eta jendearekin on nahi biziko nintzateke, jende maite dudan eta maite nagoen jendearekin. Hori, konpainia eramanen nuke, konpainia ona. Ez dakit, motela naiz. Motela gauzak egiteko motela edo mansoa naiz. Gauzak egiteko hori ez dakit pekatua den, baina kostatzen zait arrankatzea edo hala erraten didate. Venga, espabilatuko beharko nukela pixka bat gehiago, baina izaera zolakoa naiz. Bueno, bai, euskal munduan jende hau miresten dut hori, egin dituzten gauzengatik. Euskal mundua, baldin bada euskararen mundua, idazle jendea edo bertsolari jendea edo zinema eta antzerkin mundua. Dena dela, miresten ditut baita ere, eta aste honetan gainera izan da zer, artikulu bat berrian, aste honetan izan zen, bai, pasaden astean. Bada jende honitz anonimoa dena, eta nik ezagutzen ditut, eta badakit gauza handiak egin dituela euskararen munduan eta bere bizitzan. Eta ez dira ateratzen, eta ez dira ezagunak, eta horiek behar da gehiago miresten ditut, ezagunak direnak baina. Xabi Flamarike eta Jaione Urtasun jatorrak. Beraiekin ere nabil ordezkaritza batean. Eta oso ongi. Bai, orain lanaz ezin naiz kexatu, pozik nago. Baina hau horrela da. Bai, hori da, aktoreak hori da. Promiskuak zarete, ez, erran nahi dut. Ez dakien da jendea, txisteak dira, ez? Ez dira oroitzen maitalearen izenaz, edo Anderearen izenaz, edo... Eta kasunetan ere, ez, antzerki talde batean baino gehiagotan ari zara, ez? Bai, oraintxe bertan nago, hiru. Horregatik ulertzen dut ez oroitzea denen izenez. Promiskuitate hori dela media, ez? Lasai ze hilda nago, ja. Bai, musikariak ere, bai, Kanpora, ja. Kanpora botako diate. Haientzat kalte. Ez eta bai, azkenean horrela ibili behar gara, denari baietz. Bueno, denari ere ez, baina eta disfrutatzen eta gure aurpegirik onena ematen, beti, lanean eta... Ni beti iraganera begira bizi naiz sortzen ditudan gauzetan. Hori da pixka bat, bai. Iragana a largo plazo edo motxean, ikuspegi motxean? Motxean egoz, baina hori gure, ni baitu ja urte mordoixka bat, eta nire haurtzarora eta nire gurasoen garaira eta asko begira ibiltzen naiz, ez dakit, ikasi nahian, eta gero gauza horiekin idazten dut, edo fantasiatzen dut, edo fikzionatzen dut. Han hartzen duzu handik... Inspirazio iturri. Ideiak eta... Ez dakit, sortzen dudan, edo gehiago berzerik gabe kontatu egin dudan, kronista nahi zen, ez dakit. Horain egin dut, publikatu dut bersolari aldizkarian reportaje bat, eta gauza bitxi bat izan da, bersolari bati buruz, txirrita bersolaria haitu zanen duzu. Eta nahi gabe aurkitu nuen hemerotekan, Diario Navarra zahar batian, orain dela 100 urteko epaiketa baten berri irakurri nuen, eta epaiketa gura hartan kontatzen zen txirrita epaitzen zutela. Eta irakurri nuen, eta harritua gelditu nintzen, gauza ez ezaguna zelako. Eta nola da posible, txirrita epaitu zuten Iruñean.
Iruñan. Eta epaitu zuten idatzi zituen berso batzuengatik. Bai, orain raperoak bezala. Orain raperoak bezala, hoize, hori da. Eta gainera, titula jarri diogu, kontuan hartuz gaurko egoera, Txirrita ere epaileen jomugan. Bai. Bai, zen, Legasa herria ez dakitzautzen zuen, baina Zarangan dago. Noski bai. Legasako gizon bat haserretu zen herriko alkatearekin, eta pensatu zuen haren kontra bersoak idaztea, eta eskatu zizkion Txirritari. Ordainduta, Enkargoz egin zituen. Eta berak ekartzen. Eta garaian, oindela urtean oso normala zen, bersoak idazten ziren paperean, kopiak egiten ziren eta saltzen ziren. Eta jendeak erosten zituen. Eta egin zituzten bersoak eta alkatearen kontra, eta alkatea izugarria haserretu zen, sumindu zen, eta orduan eraman zituen auzitara, bersoak enkargatu zituena eta bersoen egilea. Eta berri hori irakurri nuen egunkari zahar batean, eta harrigarria zen, inork ez zekien, Txirritari hori gertatu zitzaionik. Eta hori ikertu dut, eta hori publikatu dut, eta horri buruzko historia hori. Zertan gertatu zen azkenan? Nola bukatu zen? Kondenatu zuten bai, ez zuten gartzelan sartu, baina kondenatu zuten, eta isun gogor bat jarri zieten, eta deserriratu zituzten bila baita ere. Bai, 3 urtez, asko zen, baina Txirrita ez zuten harrapatu. Ez zuten harrapatu eta ez zuten kondena betearazi. Badirudi ez zuten kondena betearazi. Baina herrian bertan jarraitu zuen egoten? Bai, kontua da, kondena zen deserriratzea Legasatik 25 kilometrora. Txirritarentzat ere etzen oso kondena gogorra hori bera etzelako Legasakoa. Legasako gizonarentzat bai, kondena gogorra zen 3 urtez, 4 urtez, eta familia eta lana hori jipoia handiaz izan zen garetzat. Baina Txirritarentzat ez etzelako hangoa, baina Txirrita ibiltzen zen batean eta bertzean zen, gizon bohemio bat, lan egiten zuen han edo hemen, edo ez zuen lanik egiten, eta bizi, kantatu, jan, edan, eta baina nizuna bai jarri ziten biei. Hala ere, Txirritari ezin izan zuten ordainarazi, ez zuterako harrapatu. Eta, harrapatu izan balute ez dakit, ze kenduko zuten, baina ez dakit, galtza kenduko zizkioten edo... Baina Iruñaren joan zen, ez? Kondena jarri zioten egunera joan zen, edo nola? Ez, epaiketan hor zegoen, baina gero ez. Gero ja, bera, ez zioten harrapatu. En paradero desconocido, edo, se desconoce el paradero. Mexikon, edo... Ez, hor badago hipotezio, eta, uste genuen dena genekiela Txirritari buruz, eta pila bat idatzia Txirritari buruz, eta konturatu gara, utsuneak badaudela bere biografian, eta ikusi dugu hain zuzen ere, kondenatuta gero, urte batzuetan, Txirritaren aipamenik ez dagoela. Eta uste dugu muga pasatu zuela, eta iparraldean, kanpora. Bai, ez harrapatzeko, igual. Ez harrapatzeko, eta, ezpada ere, enbata baretu bitarte, eta zela. Bueno, bikote, primeran ikusten dut asko konektatu duzuela hasieratik eta oso ongi harik ezate. Pila bat ikasi dugu, bai antzerki gintzaz, literaturaz, Txirritaz ere bai, Mikel, asko erakutsi diguzu. Eta, galdetu nahi nizuen zer izan den, hola besteak esan duenetik aipagarriena edo egin zaizuena, edo hor buruan gelditu zaizuena, esakuratsuena. Bai. Niretzat, nik segituko nuke, eta segituko dugu trago bat hartzen hemendik kanpora. Zoragarria iruditzen zait, hori, Xabierrek lanbide hau hautatzea, eta proiektuak izatea eta ilusioak izatea hor jarraitzeko, eta ikusten dut buru belarriari dela, eta horrekin gelditzen naiz, ez dakit horrekin gelditzen naiz, ikusi dut hori, gainditu dituela, ausarta dela, ganditu dituela berak sentitzen zituen muga horiek, traba horiek, eta zorionak, eta segi horrela. Nik ere aipamena egin nahi nuke hortan, zure buru asko epaitzen zenuela edo hori, baina hori gainditu zenuela gogoekin, eta gustatu zait, hausnarketa hori edo, hori kontutan izan behar dugulako beti ere guztiok, bai, hori da. Ze askotan oso gogorra gara gure buruarekin. Aurrera baina lasai, suabe. Bale, eta alderantziz, zuk aipatzekotan Mikelen inguruan? Mikelek gauza interesgarri asko esan ditu, oso gustora egon naiz zurekin, hizketan. Eta aipatzekoa hori oso erraza
izan dela, elkarrizketa oso gustora egon garela, eta txirritaren kontua oso interesgarria ere bai, eta hainbat anekdota ere esan ditugunak, bai. Eta horrelako asko behar ditugula, hemen Nafarroan, Mikel bezalako gehiago. Xabier bezalakoak ere, bai. Baita ere, noski. Bai, hori da, xaboiarena, ez? Xaboiarena. Xaboiarena, hori da. Xaboiarena, hori aipatuko nuke ere, bai. Hori adibidez aipatzekoa, xaboiarena. Bai. Antzerki gintzan eta edo literaturan segitu dezagula, ez? Hori da. Gure Euskararen xaboiarekin, Euskararen xaboia gastatzen, apar gehiago egiteko edo biztitasuna emateko, ez? Eta telebistan ere bai, eta xaloa telebistan ere bai. Hori da. Amaitzeko, Vampiro txikia estreinatu behar duzuela aipatu duzu. Hori da, bai. Guk data apuntatzeko eta bertara joateko, esango zeniguke berriro bai, aste honetan, larun batean, 6an, euskaraz egingo dugu. Urriaren 6an. Urriaren 6an, bai, eta 7an, igandean. Eta handik aurrera ikusteko aukera izango da baita ere. Eta handik aurrera, bai, hainbat data badaude. Primera, jarraituko dugu orduan. Hori da. Bueno, mi esker, hemen izateagatik, plazerra gurea izan da, izugarri ikasi dugu, berriro ere esaten dizuet, eta bueno, beste bat arte, eta animo zuen proiektu, eta lanekin, eta... Eskerrik asko. Zuei ere berdin, eta zorte hon, eta... Gauza bera. Hori da. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.